Kaixo lagunok, hau albisteak 2.0 zuen, interneten eta Hamaika Telebistan egiten dugun saioa. Interneti buruz telebistan eta telebistari buruz interneten. Eta gaurkoan izpide hartuko dugu literaturia. Azoka bat, euskarazko liburuena, jaialdiak, errezitalak, antzerkia eta bestea. Eta horretarako lehenengo eta bat, literaturiako spota jarriko dugu. Erdu literaturiara. Ekainaren 4-5 Larrabetzu. Erdu literaturiara. Larrabetzu. Zer da ba literaturia hau? Badakizue, literaturia da euskarazko literaturaren plaza bat, gure herrian egingo da Larrabetzun, ekitaldi mordo bat egongo dira, eta, bueno, literaturaren eta euskal kulturaren inguruko ekitaldia da, liburua dauka ardatz, baina horrez gain badaude ere bestelako ekitaldiak, bertso trama literarioa, errezitalak, kontzertuak, denetarik. Gu geu ere egongo gara, Bits and Bits aurkezten, gure ekitaldi xume eta nahiko aleatorioa. Bai, eta hitzak dantzan jartzea izango da gure asmoa, baina lehenengo eta bat egin dezagun errepaso bat literaturiak sarean daukan oihartzunari buruz, eta literaturak berak, euskal literaturak, sarean dauzkan webgunei buruz. Bai, horretarako navegazio bat prestatu dugu, hori ikusten dugu literaturiaren webgunea, horintxe bertan ikusi dugun bideoa, bi aldiz jartzen digutela, baina hori da azkenean jarraitzeko dagoen aukera bat. Badauka ere bere Twitter propioa eta Twitteraturia hitza erabiltzen ari dira, eta hainbat mezu jaso dira. Bai, eta gero ikusiko ditugu webgune ezberdinak, adibidez hau ikusten duguna Alberdanearen webgunea da, argitaletxea, euskarazko liburuak ere plazatzen dituena. Elkarrena ere, euskaraz agian ekoizpen handiena duena, edo Igelarena, euskarazko hainbat liburuari dena argitaratzen, itzulpen asko eta bar. Itzulpen onak gainera esan dezakegu. Utreur Baskonia argitaletxearen eko berria da, sarean presentzia polita dauka eta bere liburu guztien aipamenak hor daude. Eta Susa, baita ere euskarazko literaturgintzan aintzindaria dena, eta armi-arma bere proiektua interneten, hor daukagu denetarik, literaturen zubitegia, Basque Poetry, euskarari ekarriak itzulpenekin, edo literatur emailuak. Emailuak dira azken finean, emailez bidaltzen diren literatura albistegiak, baina gaur egun blog formatuan ere badagoena. Eta orain ikusiko duguna da beste spot bat, literarioak kasu honetan, eta nola literaturak kalte egin dezakeen azaltzen du. Eta gaurko saiorako ez dugu ipadik ekarri, ez gara hain modernoak, ez dugu e-bookak irakurtzeko reader berezirik ekarri, ez daukagu horrenbeste diru, baina... badaukagu beste asmakizun bat, nahiko asmakizun kuriosoa, azken aldi honetan, teknologia berrien garai honetan, agian atentzioa haitu dezakena eta gainera etorkizuna nik uste dut ere baduena, ez eta asko tematzen diren esanez, horrelako asmakizunik ez dutela etorkizunik. Literaturiari buruzko saio berezi honetan, hona hemen gure proposamena. Opa, azken berrikuntza teknologikoa aurkeztera gatoz. Aspaldean egin den inventorik aurreratuena, bere izena Book. Book, iraultza teknologikoaren azkena da. Ez dauka kablerik. Ez dauka zirkuito elektrikorik. Bateria barik funtzionatzen du. Ez du konektatu beharrik. Eta gainera mugikorra eta eramangarria da. Book edonon erabili daiteke. Eta bateriarik ez duenez, ez dauka kargatu beharrik. Eta horrela, nahi beste denboran erabili daiteke. Arazorik gabe. Book ez da kolgatzen. Ez dauka berriz abiarazi beharrik. Ireki eta abantaiaz gozaltzen hasi daitezke. Apurka, apurka eta gozo-gozo. Horrela funtzionatzen du gure Book honek. Paperezko horriekin osatua dago. Ezkerrezkuin numeratua, sekuentzialki. Orrialde bakoitzak milaka informazio bit gordetzeko gaitasuna dauka. Orrialde bakoitza optikoki eskaneatua izan da,
eta informazio guztia zure buruan gordeko du automatikoki. Book Touch da. Eta atzamarrekin mugitzea aski duzu, orrialdez pasatzeko. Book horriz horri josita dago, karpeta deritzon sistema berezi honekin. Paperaren teknologia aurreratuari esker, orrialdearen bi aldeak erabil ditzakegu. Informazio gaitasuna bikoiztuz eta kosteak murriztuz. Book guztiek index horri bat dute, non besteak beste informazioa non bilatu adierazten den. Horrez gain, PageMaker izeneko aplikazioa ere gehitu daiteke gure bookari. Horrela, aurreko saioan utzitako tokian bertan ireki ahal izango duzu hurrengoan. Baita book itxita eduki arren. Orria gordetzeko software hauek nazioarteko estandarrak betetzen dituzte, eta horrela, PageMaker bat edozein booketan erabiltzeko moduan izan zaitezke. Era berean, book berean, orrialde ezberdinan markatu ditzakezu. Horretarako, aukera ere ematen dizu book zoragarri batek. Nota pertsonalak idazteko aukera ere emango dizu book honek. Norberak eskuz orrialdearen ertz batean idatzirik. Horretarako hardware berezia daukagu, arkatza. Jakingo duzue, esku libre dispositiboare baduela gure tresna honek, eta atrilarekin liburua zuk nahi duzun moduan irakurri eta kontsultatu ahal izango duzu. Eskuak erabili barik baliatuko duzu horrela. Bookak bereziki zaintzen du inguru giroa. Berau egiteko erabiltzen diren materialak erreziklatzeko modukoak direlako gainera. Mugikorra, portatila, iraupen handikoa eta eskuragarria da book. Eta horregatik, jakintzaren gizartean funtsezkoa den tresna bilakatzen ari da. Ongi etorria, mundua ulertzeko eta aldatzeko baliagarria den garai honetara. Ongi etorri book eta liburuaren esperientzia honetara.